Otxenea sortu zen duela 5 urte, sortzaile batzuen ekimenez, ordura arte estanetan eta lan egiten genuen sortzaile batzuen gogoeten ondorioz, eta gogoeta horien ondorioa izan zen, azokan euskarazko liburu eta diskei protagonismo handiagoa ematea alde batetik, eta beste alde batetik sortzaile eta entzule, sortzaile eta musikasale, sortzaile eta literatursale, kultursaleen artean gure uste zegoen distantzia hori laburtzeko, ezta? Beste alde batetik iruditzen zitzaigun ere, produktutik sorkuntza lanera ere egin behar zela pausu bat, ez bakarrik erakutsi produktua bera, baizik eta produktu hori nola sortu zen, nork sortu zuen, ze egoeratan, ze baldintzatan, ze arrazoirengatik. Eta horrela sortu genuen, hasi ginen goiz erdi batez egiten Ahotsenea lehenengo urtean, eta geroztik joan da batez ere sortzaileen eta hartzaileen, entzuleen eta musikasale eta literaturasale, kultursaleen eskariz, berez, azten eta azten joan da, gaur egun den honetara arte, eta, kuantitatiboki sekulako saltoa egin du, baina batez ere uste dugu kualitatiboki izan dela aberatsa, azokarako, erakusten duelako gaur egun euskal sortzaileak zertan ari garen, batez ere literatura eta musika arloan, ez? Gerora etorri da, iaz zabaldu ziren Irudienea, Eskenatokia, Kabia, eta aurten ja Plateruena ere sartu da azokaren egitarau oso honetan, naiz eta betidanik izan den azokaren parte, eta berez joan den egitasmo bada Ahotsenea, azpiegitura aldetik arduratzen gara gu, komunikazio aldetik laguntza asko daukagu euskarazko komunikabideen aldetik, eta berez joan da, ez? Hau da, oso osagarria izan da, oso naturala, elkar elikatzen ari gara, oso osagarria gara bata bestearekiko, eta egia esan ez da bestelako eta urtengo lana edizioa? Izan, ez? Eta urteko edizioa, iaz ere komentatzen genuen, naiz eta gu antolatzaile eta sortzaile eta hartzaile garen aldetik jarraitzen dugun asko euskarazko produkzioa, baina bertatik bertara entzutea eta ikustea zenbat gauza sortzen ari garen eta ze aniztasun dagoen, bai genero aldetik, formato aldetik, eduki aldetik, jarrera aldetik ere bai, sekulakoa da, ezta? Hemen dugun eskaintza, bai Ahotsenean, bai Irudienean eta gainontzeko Eskenatokia, Plateruenea, Kabia, Areto Nagusian sekulako eskaintza da, ezta? Eta uste dugu guk pentsat hori ahalik eta ondoen zabaldu behar dela euskaldunen artean konturatu gaitezen zer daukagun esku artean.